ditzagun tailerren barruan antzerki saioak egiten ari gea Badia eskolako lagunekin, eta oso ekimen baliagarria iruditzen zaigu, izan ere honi esker ikasleak egun batzuk behintzat klasetik ateratzen dira eta beste ekintza mota bat egiten dute, beti ere euskararen inguruan noski. Gara eskaltegiko ikasle batzuk, lotza usten dugu batean. Meak bezala sentitzen zea, ez? Egin dezakezu denetatik, oso divertigarria da. Ondo dago gure humorea ateratzeko, no? Gustatzen zait improvisazioa eta lotxa gabe, lagundu hau lotxa gabe eta espresioa oso erresa da. Saioak oso divertigarriak dira, gustora, Eguneroko rola apurtzeko balio duela. Hemen, batean eta konturatu gabe, zure benetako Txomin edo Iñaki ateratzen da, ez? Ze pena, ja bukatu da. Oso ondo gara, aukera izan dugu antzerki mundua erakusteko, ikusteko, eta elkarrekin ezagutzeko ere. Lotzak entzen da. Politxa izan da, eta erosoa eta uartean oso ondo moldatu geha. Idea oso ona!